Martxan dira Euskal Herriko 5. jardunaldi feministak. 2008az geroztik ziren jardunaldi feminista batzuk egiten, eta hiru egunez bildu dira 3000 emakume inguru Durangoko landako gunean. Salda badago lelopean tailer, mainguru, eztabaida eta askotariko gitaroa prestatu du Euskal Herriko mugimendu feministak. Eta tartean izan dira adin eta ibilbide ezberdinetako emakumeak, eta haietako batzuekin hitz egiteko aukera izan dugu. Duela 10 urte egin zirelako azkenak eta bueno, bago gaztetxoak gara oraindik, orduan zen genituen bizi izan eta orain ba aukera eukinda eta feminismoarekin harremana daukagulako, ba animatu gara. Espero dut ikastea, talde desberdinak ezagutzea, kolektibo desberdinak, aliantzak sortzea ere, ezta? Eta garrantzitsu ikusten dut ere, hori, ez? Indarra eta salda badagoela ikustea, ez? Eta ohartzea horretaz. Apur bat indar hori guk ere gure bakoitzak bere herrira eta bere etxera eta bere buruari birgogoratzea. Azkenean jardunaldietan daude gai anitzak eta asko igualen nire eguneroko errealitatean eskura ez ditudanak, orduen hemen aprobetxatu dezaket ba hoiek ezagutzeko, ez? Eta adibidez, emakume arrazializatuen errealitatea edo dena delako. Aldatu dira, baina gauza pilo bat, gizartea baita ere, jendartea baita ere aldatu egin da. Guk pentsa behar dugu, 1960-garren artean geunden diktadura batean, diktadura fascista, diktadura militarra, nazional, katolizismo pean, orduan zen oso erregimena gogorra, krudela eta nahiko erreakzionarioa. Erreibindikazio batzuk oso argiak zegoen, eta guk bagenekien irabazi behar genula. Bagenekien adulterio delitoa ezin dela jarraituz, antisorgailuak errezetatzea bakarri delitu zela. Burua, definitzen dio gure burua esan ez, irautzala gara. Feministak baina irautza. Eta gero hau pasatuta. Lortu genituen gauza pilo bat, baina orain bagaude beste momentu bat, eta oso interesgarria dela. Ja formalki, bueno, gutxi gora bera, formalki denak berdinak garela, ez? Hori esaten du konstituzioak denak berdinak garela. Ez dela egia. Eta gainera ez dugu nahi, mugimenduak radikalagoa bihurtzen da. Zergatik ikusten du, nahiz eta diktadura pasatua, eta pixka bat pasatua, konponbidea zen oso faltsua, 1968-garren erregimena nahiko faltsua dela, eta ruptura edo ustura enfalso egin zuten haiek, eta orduan, hori da kapitalismoa, hori da patriarkadoa, ez da berdintasuna, eta ez da bakarri diktadura. Hori funtsean badaute regimen ekonomiko bat oso krudela dela, eta gero eta krudelagoa, eta bortizkeria gehiago sartzen dutena, ez? Eta orduan jendea ja ikusten du hau oso ondo, batez ere jende gaztea. Gaur ikusten duzu, oso radikala eta oso masiboa. Eta hori bi gauzako importanteak dira eta oso berriak. Hasi ginen duela bi urte luze eta izugarrizko lana egin dugu ona ailegatzeko, benetan oso intensoa izan da eta ordu pila bat eman ditugu, gune guztiak antolatzen, eztabaidak, bazkaria, kontzertuak, zaintzagunea, bueno, dena, ez? Eta gaur ja iritsi da eguna, oso pozik gaude, oso emozionatuta, eskat estresatuta ere bai, baina hemen gaude. Jardunaldi guztiak egituratzen dira 5 ardatzen arabera. Ez, eta orduan ardatz bakoitzeko dago mainguru zentral bat, eta mainguru zentrala bitartean ez dago beste zer antolatuta. Mainguru zentral guztiak dira hemen, landako gunean. Ardatzak dira goizekoa izan dela bizitzak erdigunean jartzeko agenda, dekolonialitateak, bihar indarkeria, sexualitateak eta igandean mugimendu feministaren erraiak. Orduan, hoiek dira momentu bateratuak,
eta gero Mainguru zentralen ostean daude tailerrak, tailer pila bat, 40-50 tailer, horiek bai dira simultaneoak, eta hor dago denetari, gorputz mugimendua, itzaldiak, ikuskizunak, twerking tailerra, eta bueno, ba, ardatz eta gai oso ezberdinen ingurukoak. Eta gero ja dago gaueko eskaintza, hemen egongo da barra, bokatak, kontzertuak. Bueno, lehenengo helburua da 10 urte pasata denak elkartzea, ikustea eta erakustea mugimendua oso oso bizia eta indartsua dagoela. Hasi ginenean baino askoz ere gehiago garela, anitza garela eta borroka pila bat ditugula. Eta hurrengo egunetan saiatuko gara ba amankomuneko estrategiak eta agendak adosten.